promozio femeninoak eta maskulinoak dira. Oso barneratuta daukagu oraindik gaur egun hori. Ja, azpertuta gauz beti gauza berak esaten, baina realitatea ez aldatzen. Oraindik daukagu, hainbat ume, publikoki, ume esaten dutenean mutileak, publikoki negar egiteko zailtasuna dituztela. Urteak eta urteak dara matzate, odo nik ezagutzen dut nire adineko gain bat jende, eta galdetzen duzu nian zure bikotea negar egiten du, ni ikusi neben lehenengo aldia negarrez, igual bergo eta bost urtekin. Ez? Zan nahi dut, olakoak entzuten dituzu. Orduan, eta zoritzarrez, gaur egun ere, o nerabetasunean ere, olako gauzak areagotu egiten dira, un identitatearen erreafirmazioa eman behar da, edo ematen da, zea horretan, eta zeri heltzen diote identitate hori erreafirmatzeko. Eta heltzen diote, orokorrean, edo nahi badugu baino gehiagotan, maskulinidade nagusi horretara. Eta horrek ezat agintzen die, publikoan ezin dutela negar egin. Bestela emakumeen itxura hartzen dute, eta por dios, hori sekulan ez. Horban, horri astindu bat eman behar dugu, hortarako hezkuntza emozionala aproposena.